Egunon bertze egun berri bat hemen, bizikleta eskutan, kaskoa buruan, eta bertze etapa berri bateri aurre egiteko etorri naiz. Kasu honetan, Elizondon nago, gaur hasiko naiz Elizondon etapa berri hau egiten, Elizondotik Zugarramurdira bitarteko etapa bat. Bidin aber zer arrautuko duten, hori misterio bat da, así que nahi baldin baduzue nerekin etorri, eta nerekin ikusi, prest, ni goazen. Egunon, Jasone. Egunon. Egunon. Bueno, lehendabiziko gauza eskerrik asko hartzeagatik, ordu momentutxo bat nerekin egoteagatikan. Ikusten duzun bezala, kaskoa hemen utzi dut eta bueno, txirrindulari jantzia nago. Bueno, pues gaur etapa bat grabatu beharra dut hemen Elizondon, gaurko etapa hemendikan Zugarramurdirako bidea egin behar dut, etorri naiz bide berdea, trenbidea, tren txikito, denetikan aditu dut hemen Baztan Bidasoa inguru honetan, eta gaurkoan tokatzen zait, pues, Elizondon egotea. Pentsatzen dut hemen ere bai Elizondon jendia etortzen zaizula, ez? Hemen turismo bulegoan gaude, ez? Zu turismo bulegoko langilea zara, eta pentsatzen dut etortzen zaizkizula kanpoko jendia ere bai, igual pixkot hori, ez? Trenbidean ibiltzeko intentzioarekin, ez? Horrelako gauzak. Bai, etortzen dira, bai. Bai, gehien bat izaten da turismo familiarra. Gehienak haurrekin etortzen dira. Hori da. Batzuk haur oso txikiekin. Eta orduan, ba, oraindik trenbidea Elizondoraino iristen ez denez, hori da. Eta hori, oso familiarra denez, eskaera hori egiten duen turismoa, ba, Donestebera bialtzen ditut. Gehienetan beraiek plana hori baldin badute, gehienetan bizikletekin etortzen dira. Etortzen dira. Baina bestela, Donesteben, pues, badago aukera Bai, hori zuk erran duzun bezala, hemen, Elizondon bertan Donestebera joateko Oronozera hurbiltzeko bide berde hori oraindik, osea, ez dago, ez? Oronozen gelditzen da. Oraindik ez dago. Hori da, baino badakizue zerbait ere proiekturik Pues, proiektua badago, badakit ere proiektua Europan dagoeneko onartua dagola, beraz handik, bidali behar dute subentzioaren zati bat, kostuaren zati bat. Eta bueno, pues, A ber, ez? bai, nik uste dut laster izango dela aukera Elizondoraino etortzeko. Eta horrek, pues bueno, pues erraztuko du, ze jende asko etortzen da udan batez ere eta Hori da, Aste Santuan hori erran behar nitzun, ez? Baztanera. Suposatzen dut hemengo langile izan eta udaran, badakigu, ez, Baztan bailarak ere ze tirada daukan, eta ez bakarrikan, bizikletan ibiltzeko edo hori, baizik eta historia ematen duena dena, baino bizikleta badauzue, ez? Holako turismoa bizikletan ibiltzen dena. Bai, bada jendea etortzen dena bizikletarekin. Bai, bai, bada. Eta gero bada ere beste turismo bat, ja agian, gazteagoena edo sasoiago dagoen jendearena, eta horiek mendi bizikletakin etortzen dira. Hori da. Orduan, mendi bizikletakin etortzen dianak aukera badute, ze Baztanen ibili daiteke asko mendi bizikletan, baina ez daukagu ezer markatuta. Ez dago marka. Ez dago markarik. Orduan badugu planotxo bat, plano hortan agertzen dira bide zior, pista guztiak, eta bueno, horrekin, ba, pixka bat azaltzen diet nun ibili daitezken. Pertsona bera etortzen diena bakarra edo taldean, beraiek egin beharko dute ez ikusi, mapa hori eta ze, claro, erran duzun bezala Esate dizut, markatuta ez dago, baina, bueno, plano horrek laguntzen du dexente. Eta gero daude bizikleta, karreterako bizikleta egiten dutenak, eta horiek bai, horientzat bai badagoela aukera. Karreterako bizikletako ere jendea etortzen da, eta honat sartzen zaizu ere bai, galdezka informazioa zer egiten ahal duten, eta, hor bai, ez, markatua edo, bueno, Ba, hor baduzue badago aukera gehiago, ze, bueno, Izpegiko bidea aski polita da, ongi entrenatuta bazaude, Orabideakoa ere bai, urrutitik iristen badira honeaino, pues Otxondoko, eskuina ateatzen dan karretera hori ere oso polita da. Karretera ibiltzeko aukera gehiago badago. Gaur uste dut orain ez zurekin egon eta gero, bizikleta, bueno, kaskoa buruan jarriko dut eta bizikleta hartuko dut eta. Erran dizuten bezala, Zugarramurdira joango naiz eta seguraski Otxondotik pasatu beharko naiz, a ber, dena ongi joaten zaiten eta eta hori. Bai. Eta, bueno, bale, badakigu turismoa etortzen dela Elizondora, Baztan Bailarara eta hori, eta aldiz, adibidez ja pixko bat pertsonalki, zuk bizikletarekin ze lotura izan duzu, baduzu, beti txikitan erratu, denak txikitan igual bizikletan ibiltzen hasi izan gara. Ni bizikletan ibili izan nintzen urte asko, ze nik karneta oso berandu atea nun. Honea etorri nintzanean, eta bitartean bizikletaz ibiltzen nintzen. Ah, mira. Bai. Osea, bizikleta izan zen zure garraioa, erraten dala, oraindik badaukat bizikleta, lehenengo bizikleta hau ganbaran daukat oraindik. Hoi igual orain ja balore handia izanen du bai, niretzat badu, berez bizikletak ez du askorik balio, baina niretzat badu. Baina bai, oso berandu atera nun nik karneta, banituen 29, 28, 29 urte, eta ordura arte beti bizikletan ibiltzen nintzen. Eta orain ere badut bizikleta. Eta tarteka bidegorrira joate gea. Baina nik orain karreteran beldurra pasatzen dut. Bai. Orduan, ai, behar, bai, ez dakit, gustatzen zait lasai ibiltzea. Claro. Orduan, baina, bueno, oraindik hor daukat, eta asko ibili naiz, hori, bai. Aipatu dugu, Garai batean. aipatu dugu, ez dakit planoak edo badauzkazuen, erran duzu ez, igual markatuta ez daude mendian, baino bai, hemen zuk badaukazu plano horik, bizikletakoari bai irausteko Gero, edo? ez dizut esan, baina badago, Xaraka, enpresa txiki hau, eta, honek bai egiten ditula mendi bizikleta egiten du gainera. Eskaintza hori badu. Hau zer da, gidaria, egiten ditula mendi bizikletako, Ibilbideak, ibilbideak bai. eta bale. Hau ere, ba, noski, hau ere turistei ematen diet. Ba, batzutan esaten diet, ez dago markatuta, plano hau, ondo etortzen ondo badatorkizue ongi, eta bestela, Xarakari deitzeko aukera ere badago, bera gainera moldatzen da edozein, egoeretara, eta nik uste dut, pues, aukera politxa dela. Ah, pues igual guain hemen zurekin bukatuta gero, saiatuko naiz aber berekin harremana egiten duten, eta aber, zerbait ere laguntzen dian, aber kasualidadez igual posible du eta nerekin etortzeko gai da, así que, ah, mira, pues hau, Gainera berak, hau kontuko dut. esango dizu pixka bat ere, pues hori ze helbururekin hasi zen, eta ze ibilbide egin dun, bai? Nahiko berria da, baina ja baditu urte batzuk. Eta nik uste dut oso ongi lan egiten dula, eta batez ere oso ongi egokitzen delako jendeak nahi duenera bere eskatzen, mailara edo hori, ez? bai. Ongi, Bai. ongi, pues hau kontuko dut hemen Baztandarra eta da, beraz, Ah, Baztan bale. ezagutzen du oso ongi. Ah, pues, perfecto. Orduan, Pues bai, gero, egokia. Gero deituko diot, a ber aukera dagoen. Badakizu hemen Elizondon, edo Elizondon edo Baztan Bailaran bizikletarekin zerikusia duten ekitaldiren bat edo zerbait antolatzen den edo badago martxarik, zikloturista martxarik edo zerbait ere? Ez, batzutan Ez dute antolatzen. Ez. Batzutan egin izan dira, adibidez korrikaren inguruan egiten dira kilometro batzuk bizikletan korrika iritsi baino lehen. Eta gero orain bai, udala pixka bat bultzatzen ari dela, bizikletaren erabilpena. Erabilera. Bai. Hemen, adibidez, bizikleta moldatzeko edo, tailerrik edo zerbait edo puntoren bat Bidasoako bide berdean, Baztan Bidasoako bide berdean, gune batzutan, bueno, Irantzu Pastorrekin solastu dut, uraren bailaraken barrenian sartuta dagon, pues holako, elkartea da, pixka bat hori bultzatzeko, ezagutzera, turismo jasangarria mantentzeko, eta ikusi dut holako punto batzutan daudela bizikleta moldatzeko holako punto txiki batzuk momentuan zuk egiteko. Hemen, Ja, ba, ez hemen badago zerbait ere Naiz ausartzen esatera ez dagoela, baina nik ez dut ezagutzen. Ja, nik ez dut ikusi igual, ez da ere. Bai, ez dakit nik ere badagon. Jakingo du, Xarakako, jakingo du seguru, baden edo ez den. Bale, Bai. agitz ongi, pues, nere partetikan, pila bat lagundu didazu, informazioa ere bai, ez dakit zuk zerbait ere, ahantzi zaizun edo zerbait ere komentatu nahiko baldin bazenun, ez dakit bizikletari buruz edo orokorrean igual Baztan Bidasoa, Baztan, turismoari buruz, zerbait aipatzeko baldin baduzu edo Ba, batez ere hori, pues holako proiektutxoak gustatzen zaizkit neri. Bizikletan ibiltzea, pues hori, Irantzuk esaten zizun bezala, pues turismo jasangarria bultzatzea oso garrantzitsua da. Ja, hoi da. Ze Pues hor gelditzen jende da. asko etortzen da, Eta bueno, eta hor pixka bat markatu beharko litzateke ze turismo mota nahi dugun, ez? Hori da, ongi da. Hori pixka bat ekonomia mugitzeko hemen leku, herri txiki hauetan eta ba, bestela azkenean bukatzen dugu parkingak egin eta parkingak egin, eta bueno, hori ez da. Hori da. Ba, Jasone, eskerrik asko. Erran bezala, oraintxe bertan Xarakakoari telefonoz deituko diot informazio eske, eta kasualidadez ahalko balu neri lagundu, pues hobekigo, eta horrela ez naiz galtzen, eta enteratuko naiz hemen Baztaneko edo inguru hauetaz zer gehiago, beraz, eskerrik asko, eta ber, zer moduz moldatzen naizen bidean, eta ikusiko gara eta kontatuko dizut, eskerrik asko. Ederki, ale ba, aio. Gero arte. Bai, Eneko, egunon, begira, Ibai Iturria naiz, nago Elizondon, Elizondoko turismo bulegoan, oraintxe bertan egin nahi dut etapa bat Elizondotikan Zugarramurdirako bidia mendi bizikletakin, eta aipatu dit, zu hor ibiltzen zarela, ba, mendi bizikletakin, ba, gidatzen eta horrelako gauzak. Ez dakit, zu prest egongo zinen nerekin orain, ez dakit harrapatzen dizuten ongi edo ez, baino aber egingo zenuken nerekin etapa bat. Bai. Ah, bale. Ah, bale, pues espetuko dizut hemen Elizondon, eta elkartzen gara. Bale. Ah, bale, eskerrik asko, venga, orain arte, agur, agur. Egunon! Egunon, bai. Egunon, Eneko, zer moduz? Ongi, eta zu? Joder, telefonoz erran dizuten bezala, eskerrak harrapatu dizuten ongi telefonoz, supongo itxin zinela. Bai, hementxe bizi naiz, así que Agitz ongi. zorte izan duzu. Erran dizuten bezala, bueno, gaur nago hemen Elizondon, gaur tokatzen zait egitea etapa bat hemendikan Zugarramurdira, orduan uste dut zu izango zarela nere bidelagun hoberena, arrautzen ahal dutena hemen, egiteko bidea hau, ez? Osea, zurekin ez naiz galduko. Ez, galdu, baina sufritu egingo duzu, Bai, eh? seguro. Bai, hemen, bai. Ez da bertzi, maldei bertzi. Nik uste dut zurekin ere bi pertsona joaten garenin zerbait ere lasaiago edo ahazten zaela maldaz eta egiten ahal dugula hitzez hobekigo. Bai, egingo dugu zerbait. Bale, hitz ongi. Orduan, hemen gaude Txokotoko zubian. Bai. Eta joango gara, ja, ez? Nondikan hasiko gara bidia? Bai, joango gara hemendik ja Elizondoko plaza aldera. Bale. Eta hortik ja hasiko gara mantxo-mantxo ja. Sartuko gara ja beruan, ez? Sartuko gara. Horixe, bai, gaurko egunekin, perfecto. Pues goazen orduan, ez? Vale, goazen. Venga. Bueno, Eneko, erran duzun bezala Elizondokoa zara zu. Horixe, bai. Elizondokoa zara, hemen bizi zara, ez zara hemendik mugitu, orduan izautuko dituzu hemengo lekuak nahiko ongi, ez? Bai, hoi da. Neri gustoko dutena da mendin ibiltzea. Eta hortaz, pues, ezagutzen dut xoko dexente. Bueno, Zure erakusteko modukoak. Aitz ongi, orduan hortan gaur ez dut inolako problemarikan ez galtzeko eta izautzeko pixko gehiago ere bai, Elizondo Baztango bailara ere bai, zeren Baztango bailarak, Elizondoz aparte, batu bertzelako herri pila bat hemen, ez, Baztanen? Bai, Baztanen 15 herri gara. Epa. Hau, udaletxekoak. 15 herri. Bai, eu. 15 herri gara, Elizondo erten ahal dugu dela, kapitala, ez dagoela, baina bai da kapital administratiboa, eta bertze herri ba, txikixagoak dire. Nek aparkatu behar du. Bai. 15 herri. Hoixe. Eta erran duzu, pues, ez dela kapitala, baina hartzen ahal dela kapitala bezala, zer da, handiena delako edo horrelako zerbait ere? Bai, hoixe, bai, hemen, ba, Baztanen gara ikasi 8.000 biztanle. Eta Baztan guzia, bailara guzia. Bai, bailara guztian, eta Hemendik. Baztan guztian, 8.000 kasi, eta, Elizondon ia ia 3.000 gara. Ah, mira. Eta bertze gainerako herrietan, ba, bertze, pues, bueno, bertze 5.000, kasi. Osea, hemen gainera ikusten du, bueno, ikusten dudanagatik edo badakitenagatik, Baztan bailara sartua dago hor mendiz inguratutako bailara bat da ere bai, hemen bide pila bat egongo da, bai bizikletan ibiltzeko, oinez edo zer gauza, ez, korrika. Bai, bai, alde hortatik, suertea dugu, ze azkenean herri inguruek bai direla laguago, eta hortik ba, normalean paseoak eta lasterka egiteko eta ongi dago, eta hortik goiti, ba, dena malda. Ikusi dut, Bai. Herrian, ez, pasatu gara herritikan ere bai, Elizondotik, guain ari gara ateitzen, marka pila bat, bai, txuria eta gorria, hori da mendiko GR10ko bidia ere bai, GR10 hemendikan pasatzen da. Bai, hoxe. Eta gero ere bai ikusi dutenez, gezi horia. Bai, hoi da. Donejakue bidea edo Santiago bidea ere hemendik pasten da, Baionatik hasi eta Arrera daien bidea, Camino Baztanez edo Camino Baztango bidea bezala ezagutzen dena. 109 kilometro eta, bueno, gero ez da jende gehiago egiten du. Bai. Ze azkenean, bertzeak masifikatuago daudenez, ba, honek oraindik badu bere xarma, ez? Hemen Baztan Bailaran ere, orduan erraten ahal dugu ere, turismo pila bat ekarriko dula, bai, kirol aldetik eta gehiago, pues, turismo, ba, ez dakit, bisitak eta horrelako gauzak, ez da? Bai, hoxe, bai, hemen batez ere momentu puntualetan jende handia etortzen da, eta baita ere urtean zehar ere, gero ez da gehiago, ba, asteburuek, eguraldiaren arabera jende handia etortzen da, eta, pues, bueno, jendeak bilatzen du holako gauz bereziek, ez? Bai, oinezko ibilbideak, bisitak, eta holako aferak. Eneko, guain lasai nago, baina hori maldatik ekarri didazuna. No, erran datzu, totzan berena malda. Jo, hasi Elizondotik ateri eta lehendabiziko gauza malda. Ba, erran bezala, pues, Elizondo 200 metrotan dago, eta hemen gaude, pues, 400, 400 eta zerbaitetan, ba, malda hori atrabarra da, gero hemen gozatzeko bista hauetaz. Ta ikusten dutenagatik, hango mendi punta horiek edo hori zer da, hemengo mendi esanguratsuenetako bat? Bai, hoi Alkurruntzen da, ondokoa Betarte, eta justo eskuinaldean dago Otxondo eta Aratagazi. Han dago, ertal dugu, ba, Pirinioetako muga, eta hortik beiti Urdazubi eta Zugarramurdi. Hori da, nere helburua, Zugarramurdira, lehendabizi pasatu behar naiz, Urdazubitikan, ez da, Zugarramurdira joateko. Hoixe, bai, Dimizko ere Urdazubi eta gero Zugarramurdi. Igual denbora baldin badut kafe bat edo pintxo bat hartuko dut eta indar berritu azkeneko tramoa egiteko. Ikusten dut, bizikleta ongi, bai, prestatua zaudela, pentsatzen dut bizikletan ibiltzen zarela. Bai, zerbait bai. Zerbait bai. Bai, bai, suertea edo desgraziz, handitzetan. Pixko bat ofizio alde, momentuz alde batera utzita, goazen erratera afizioa, ez? Zu noiztikan hasi zara edo bizikletan ibiltzen edo txikitatik egiten zu bizikleta? Bai, bueno, lehenago txikitan beti ibiltzen ginen bizikletan, orain baino aise gehiago, haurrek normalean ibiltzen diren, baina lehenago aise gehiago. Eta gero, ba, mantxo, ba, bueno, inguruen dugun, badugu suerte inguruen holako bideak izateaz, eta horren, ba, erresa da afizioa hartzea. Claro. Eta gero, mendiaz aparte, pentsatu nahi dut igual hasieran, gehiago, bueno, erran behar nun bide, trenbidea edo, ez, tren txikito hori suposatzen zen, bueno, tren txikito etortzen zen Irundik Elizondoraino, baino bai egia da, Bai, Oronozen gelditzen dela, ez? Mozten dela. Bai, hoi da, orain Bertizeraino dago, bakit proiektuen dagola. Bueno, hemendik gutire jakingo dugu gehiago, espero dut ja behingoan ailegatzea. Baina bai, gu, bide berdia ez dugu izan. Ez duzu izan. Hemen gehien bada inguruko, ba, bueno, herrietara gatia eta hortik, ba, goiti. Osea, igual, claro, txikitan ere bide berdera joateko edo beti ere joan beharra zineten karretera nagusitik, Bai, normalean eta ez da Elizondo inguruen, Lekaloz aldera, Irurita. Artzain, herri horietara, bai, hor badire bide pile bat eta hortik errexo bat zara trafikorik gabe. Hori da. Eta mendia pila bat, mendiko ruta pila bat egongo dire. Bai, bai, pile bat. Hemen Egiarteko bastante badire kasi-kasi 1000 kilometro pista. Ah, bai, eh? Eta horrekin bakarrik teknikoki zailak ez direnak, eta hortik, ba, bide senda, pues, bertzain bertze. Eta mendi bizikletaz aparte, karreterako bizikletakin ere bai ibiltzeko holako portu batzuk ere bai egongo dire ere bai, ez? Bai, hemen ere, pues, badire trafiko aldetik dire leku lasaiak, beti kotxeak izaten badire, bueno, kotxe pasten badire, pues, kasu eman behar da, baina Izpegi, Artesiaga, Norabide ingurue, Ba, suertez, iparraldera ere errex pastan gara, eta alde hortatik suertea ere. Eta, jo, ikusi dut, fijatu naiz, zaudela bizikleta bezala ongi ekipatua ere bai, arropa. Bai? Eta turismo bulegoan aipatu bezala, eta ez dizut galdetu, zer da xaraka? <laughs> Xaraka da nere ofizioa. Hori da. Ez erran duzun bezala, afizioa eta ofizioa, biek elkartzen dire nere bizien. Eta, bueno, nere proiektu txikie, ja 4 urte gaten 4 urte ja, eh? Bai, bai. Eta konten, bueno, inguruko xokoak jendeei erakusten, bai bizikletaz eta oinez. Hori da, bizikletaz ere bai egiten duzu orduan. Bai, bai. Normalean, ibilbide autogidatuek egiten dut, gehiago. Eta alde hortatik, ba, bueno, leku esanguratsuenak erakusten jendeai, gastronomia, kultura, bueno. Osea, erraten ahal dugu ere, zure afiziotik bihurtu dela ofizioa. Hoi da, ja nahasten dire gauzek. Gero ere bai, ura edateko botilan ere bai, duzu ere bai zure enpresan logotipoa, así que erran nahi dut, dena duzula al milímetro hor, Bueno, azkenean mantxo gaten dire gauzek suertatzen eta, bueno, hasieran ez nuen holako deus, baina, bueno. Claro, eta bizikletan ibilki gara, nabari da malda goitzen ari garela. Bai. Turismoa, ez? Bizikletako turismoa Baztanen badago. Zuk ikusi duzu, Bai. Zure enpresara etortzen dire eta lana badago. Bai, bai, ez Baztanen bakarrik, Baztan Bidasoa bailara guztien. Jendea normalean 80%ak bueltatu nahi du eta gehienak bueltatzen da. Ze normalean holako lekuek ez dakigu ze suertia dugun, bizi garen tokia ez dugu handitzetan baloratzen, baina kanpotik heldu den jendea, ba, txunditu gelditzen da. Bai, ez? Bai, bai. Hemen udaran Baztanek edo Elizondok edo, bueno, inguruko herriak ere bai. Bai. Kriston tirada dute ere bai, ez? Bai, bai. Udan nabarituko duzue. Bai, hemen nabaritzen dugu, ba, hoxe, ba, udaldia, astezainduek, Hori da. zubiek, beti bada jendea, baina, bueno, azken aldien nahiko neurrien izan dire pandemia eta geroko garai horiek bai izan zela sobera, eta jende mota ere, ba, ez zen egokiena. Ja. Baina orain jendea geroz eta ez dakit, kontzientzia gehiago sortzen da, hoi da nire ustea beti bada Bai, bai, bai. denetik, baina, bueno, heldu denera, gozatzera eta normalen errespetuz, naturakiko eta pertsonekiko, herrietako, dena egiarteko, ez dut inongo arazorik, kontrakoa beti. Eneko, hau zer da, azkeneko malda hundien arrautuko dutena? Azken aurrekoa, ez, azken aurrekoa. Beti pentsatu azken aurrekoa dela. Orduan ez diazu erran behar, aber hau den azkena o... Ez, ez, beti izango da tranpen bat. Bueno, egia da, eguna zoragarria tokatu zaitela. Egia da ere bai, zortea izan dutela zuri gaur telefonoz deitu eta itxian arrautzia. Bai. Eta galdetu nahi nizun, hau, bide hau, egiten ari garena, bide zabala da, ematen du zerbait ere zaindua edo behintzat, ba, kotxik edo ibiltzeko, ibiltzen ahalko direla, ez dakit baimenduta dagon edo Ez, mugatua dagon. Hemen bakarrik, bertakoa edo barridiak erten zaiona, kotxez ibiltzen ahal dire. Bizikletan oinez, nahi duenak hartzen du bide hau, baina bakarrik baimendutakoak, hemen badire baserri batzuk, hemendik gutira pastuko gara batera. Bertakoak doike, baina bertzenaz ezin da. Ze, aurkitu Hortaz bizikletan ibiltzeko leku gona. Ja. Ze aurkitu naiz, adibidez, Bidasoako bide berdea egiten. Bai. Irantzu Pastorrek aipatu bezala, gure bide berdea edo Baztan Bidasoako bide berdea, Bai. Europan dagon bide berde diferentena da, zeren da bide berde bakarra baimenduta daudela kotxeak eta pasatzea. Bai. Bizilagunengatik eta bueno, dena delakoa. Horregatik galdetzen nizuen, Honengatik. Ez, alde hortatik antzekoa da, osea, hau ez dela bide berde bat, Hoi da. baina bai, pista hau, osea, baserri daude pista baino lehenago. Eta hortaz, ba, hau azkenean handitzetan erabiltzen da ere, sutendako eta, ba, bomberoak eta leku hauetara ailegatzeko. Bestela ezinezko izango zen. Baina ezin du solastu. Bale. Azken aurrekoa, bai, oroitu. Azken aurrekoa. Espero dut, hau eta gero, zuei malda beti izatia eta arnasa hartzeko kapaza izatea. Pues Eneko, neri pila bat gustatu zait zure laguntza, eskertzen dizut pila bat, zure denbora nerekin partekatzeagatik, eta erakutsi didazun guztia erakusteagatik, eta pues, segi lanean pila bat, seguro izango duzula gero eta lan gehiago, hemengo parajeak dire izugarriak, eta bizikletan ibiltzeko batez ere edozein kirola egiteko ere aukera ezin hobea, así que eskerrik asko Zuri, bai. Bidelagun izateagatik. Nahi duzun arte, badakizu. Bai, kontatuko dut zure kontaktua gordeta daukat, así que noizbait ere deituko dizut zalantzaren bat edo baldin badut. Pues bertzelako bideak egiteko edo horrelako zerbait. Bai. Malda eta gero, hau da ja, zelaia, ez? Bai, nabaritzen zaizu aurpegian, bai, bai. <laughs> Nabaitzen zaitena arnasan ere bai, así que probestuko dut, pues ya está, hemen despeditzeko, nik hartuko dut nire bidia, zuk hartuko duzu zure bidia. Suertea izan dut, goizian telefono zurekin kontaktuan jartzea eta itxian zinela, eta prest egotea ere bai nerekin bizikletan ibiltzeko eta paraje hauek erakusteko, así que nere partetikan eskerrik asko, ongi pasatu dut, pila bat erakutsi didazu, eta pues, segitu lanean fuerte, eta seguru nago izango duzula lan pila bat, así que disfrutatu zure afizio bihurtutakoa. Hoixe, bai, saiatuko gara. Mila esker eta animo, bai, bai, hemendik ja politen erabiltzen duzu. Azken aurreko malda egin duzu, así que kasi-kasi dena beiti da, ja. Espero dut bertze maldarik ez izatea, bertzelaz ailetzen naizenean Zugarramurdira ailetutakoan, pintxo bat merezi dut, ez da? Hoi seguro, hoi Zure omenez hartuko dut pintxo bat. Gonbidatzen zaitut. Vale, eskerrik asko aunitz eta aber ikusten garen hor barna mendian bizikletan, korrika edo oinez edo dena delakoa. Ederki. Otxondora ailetu naiz ja, eta hemen ja ikusten denez ja garbigo dago, eta grabatzen hasi naiz, zeren orain arte ez zen deus ere ikusten, eta ez dut deus ere grabatu. Así que orain lagundu ziazue, Urdazubira bajatzen, eta gero ja Zugarramurdirako bidea hartuko dugu, así que hemen ja bistak politak dire, eta espero dut ez galtzia. Beraz, a ber zer moduzko bidea dago. Egia errateko, Otxondorako bidian, malda guztian ez zen deus ere ikusten eta erreferentziak galtzen dire, ez duzunez ikusten inguruko, pues, bistak eta distantziak, orduan ez dakizu zenbat denbora gelditzen edo ze distantziatara duzun zure hurrengo helburua. Poliki poliki bai konturatzen zara, lainoa gero eta gutxiago dagola eta horrek ere idea bat emate dizu. Eta, bueno, behin ja ailetu zarela, ailetu naiz Otxondora, eta ja ikusten da dena garbi dagola. Así que guain gelditzen zaitena da, Enekok erran bezala, hartu eta betira bidea. Enekok erran duen bezala hartu eta betira bidea hartu. Joango naiz eskuinako, hemendikan hobekigo, hemen ez dago zulo haunitzik. Igual ez dut. Hor ikusten dut herri bat, eta pentsatu nahi dut hori izango dela Urdazubi. Egia erran oraindikan ez dut inor ere arrautu. Ez, ez oinez, ez korrika, ez bizikletan, zaldian, epa, epa. Orain erabaki behar dut, a ber nondikan hartu behar duten, ezkerretik paratzen du Urdazubi SL bat da, sendero lokal, kilometro, 4 kilometro uste dut, ez dakit, 4 paratzen duen, eta bertze sendero bat, baita ere Urdazubira joaten dela hemendikan, eta jartzen du bertze 4 kilometro. Orduan mapa begituko dut eta erabakiko dut nondikan bajatuko naizen. Eskuinetik joango naiz, zuzenagoa da. Eskuineko bidea hartu dut, mobila hartu dut ikusteko a ber zein den biderik hoberena, eta iruditzen zait hau dela zuzenago bajatzeko Urdazubira, eta antza denez, bidea ongi dago, así que segituko dut hemendikan, así que a ber zer moduz saiatzen naizen. Hor ja lehendabiziko aldiz ikusten dutela itsasoa, horrek erran nahi du norabide honin joakin naizela, así que goazen. Hemen ikusten da orain, antzematen da, lurzorua dagola berriki asfaltatu bezala edo konpondua, egon direla lanian, ez dakitena da honek, suposatuko duen ja Urdazubira hurbiltzen ari naizen edo ez. Ez dut ikusi bertzelako kartelik eta deus, orduan ordu zalantza aber aietuko naizen edo ez, baino egia da hemen, ikusten dela, orain berriki harriak bota dituztela eta pista pixkot moldatu dutela. Goazen ikustera ber, antzinago zer dagoen. Egia da, pista bastante zabala dela, orduan erosoa da, hemengo bajada, hemengo jaitsiera erosoa dela erraten ahal da. Oraintxe pasatu dut malda bat, jaitsiera bat bastante, aldapatsua. Eta freno bastante erabili dut. Hemen ja momentuz zelaiagoa dago. Eta, a ber, Urdazubira aietze, bira, hemen badut kartel bat. Hala, bira, kartela. Goazen ikustera, ber, kartel honek zer erraten duen. A ber, a ber, kartela, Otxondo Ttipi, Urdazubi, kilometro bat. Urdazubira kilometro bat. Hortxe kartela. Así que bide on hartu dut, segituko dut antzinera, gainera segitu beharra dut marra txuriek eta berdeak. Kilometro bat. Goazen. Hemen ja asfaltatuta dago, hemen zementozko bidia da. Hori ere bai seinale bat da, igual herrigunetik hurbilago nagola. Pentsatu nahi dut hemen ere, mira, hor ikusten dut ja Urdazubi. Aietu naiz, ja, aritu naiz, ez naiz galdu! Ez naiz galdu, eskerrik asko Eneko, zure argibideak ongi etorri zaizkit. Eta Urdazubi herri polita dago hemen zoko-zokoan sartuta. Poliki poliki bajatuko naiz, nere, epa, epa, epa. Nere frenoen soinua sartuko zaizue, baino ikusten duzuenez, gainera hemen aldapa dago, bustia dago lurra ere bai, eta ez da erresa kudeatzea. Hemen dena. Baina ja ikusten dut herria, ez dakit atzeko kameratik ikusten duzuen herria edo ez. Momentuz ez da ongi antzematen zuhaitzekin eta, baino bai, haietu gara ja. Eta ja geldituko zitzaigun bakarrikan, Urdazubitik ateri eta Zugarramurdirako bidea hartu eta gaurko etapa bukatutzat emango dugu Zugarramurdin. Así es que disfrutatu bidaiaz. Ya está, ja azkeneko malda handia beti eta listo, listo, listo. Haietu gara. Eta orain sartuko naiz hemendikan. Hortikan igual. Hemendik. Iepa, egunon. Hoi bunker bat, ez? Edo, bai. Eta haietu naiz Urdazubira kanadiense zubia, eta listo. Eguraldia egia erran ateri zait eguraldi bikaina, bistak izugarriak ere bai, así que, bueno, pues ja gelditzen zaiten gauza bakarra da, begitu pixkot herria eta Zugarramurdira bidea hartu, así que segitu nerekin. Gero arte. Uste dut ja ari naiz ailetzen Zugarramurdira, Artxuria ikusten dut nere antzinin, eta bai, hemen ja Zugarramurdira ailetzen ari naiz. Erraten ahal dut etapa hitz polita izan dela gaurkoa, goiza freskoa lainoa sartua Elizondon, mira, Zugarramurdi aipatzen du hor, eta egia da gero Otxondora goitzea, ba hori erran duten bezala, ez? Lainoa zegon, ez zen deus ikusten, dena malda zen, baina behin ja Otxondora ailetu naizenean, gero Urdazubira bajatzeko, pues, pista zabal, erresa, eta denbora 10 minutuz edo ailetu naiz Urdazubira, eta ja hemen Zugarramurdiko, kale nagusia nago, plazara, uste dut azkeneko malda igo beharra dudala, eta erraten ahal dugu gaurko etapa ja bukatutzat, eta listo. Etapa bukatzeko malda. Hemen goitin ezkerrin eliza, eta hau izango da Zugarramurdiko plaza. Listo, bukatu dugu gaurko etapa, hemen nago Zugarramurdira ailetu naiz, erran bezala gaurko etapa Elizondon hasi dugu, eta Zugarramurdin bukatzekoa genuen, bidetik pasatu gara Urdazubitik, eta denetik izan dugu, goiza freskoa, laino tartean sartu gara, lainopean, eta gero Otxondora, ikusi duzuen bezala Otxondora ailetu garenean jendena argi zegon, eta hor disfrutatu dugu hemen, eman digun bistaz, así que nik hemen uzten zaituztet, eskerrik asko hor nerekin segitzeagatik, espero dut irudiak eta dena gustatu izana, eta ikusiko dugu elkar, hurrengo etapan. Gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.